Kanal dude herri telebistak urrats garrantzitsu bat emandu bere edapenerako. Berriki Buik, Fri eta Orange telebista hornitzaileekin hitzarmenak izenpetu ditu telebista etxeetako boxetara heltzeko. Webgune berria esteinatzeaz gain, laster komunikazio kanpaina berri bat abiatuko du ikuslegoaren kopurua emendatzeko xedez. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan bidarrain kokatua den proiektuaren azken urratsak aipatzeaz gain ostirala izan da, asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri Iparraldearen orenera! Kanal dude herri telebistak azken hilabetetan proiektuaren edapenaren alde egindako urratsak aurkeztu ditu. Gaur egun bidarrain kokatua den telebistak 1987an hasi zuen bere ibilbidea. Garai horiek gogora ekarri ditu Pantxika Maitia kazetariak. Ni hori naiz gaztainitzek ez dituzte ezagutu VHS kazeta horiek, baina erreportai batzu egiten ginituen, emankizun batzuk, laguntzaile nintzen orduan, eta hori biltzen ginituen kazeta batean, eta uzten ginuen kazeta hori herritarren esku, ostatu batean edo epizeria batean, begiratzen zuten etxean eta gero itzultzen zuten beste batzuek begiratzeko. Eta ikusia zen Kanal dude horrela. Urte luze hauetan Kanal dudek ikusentzun arloan leku garrantzitsua hartu du eta bere helburua ere zein den argi du. Guk nahi duguna da ikusiak izan, partekatuak eta errandutan bezala prentsaurreko guntan maitatuak izan. Hori da gure helburua eta euskara izan dadin gure guzien arteko lokarria. Ara. Eta helburua betetzeko urrats garrantzitsu bat emandu herri telebistak. Hain zuzen berriki Orange, Bouygues eta Free telebista hornitzaileekin hitzarmenak izenpetu ditu bere ikusgarritasuna handitzeko. Eta zer da helburua, da eskaintza bat proposatzea euskoraz, Iparraldean, beste telebistan artean, telebista bat, badumena bertako ikuspegi bat, eta euskoraz dena, beraz hori, eskaz, bi ikuspegi horietatik eskaza bada bizten da Frantzian, Frantziar estatuan dagoen eskaintzari eskaintzaren parean, beraz hor kokatzen da kanan dude. Eten gabe behar izan dugu egokitu, garaiak galdegiten dituen, digitalizazio neurri horiek gure ganatuz eta bar eta gaur boxetan izaitea edo boxen bidez etxietako telebistetan sartzea hau urrats ikaragarria da. Herritarren gana iristeko helburuarekin webgune berri bat estreinatu du telebistak. Gainera Iparraldeko biztanlei zuzendua den Kanal dude telebista zure etxean kanpainari hasiera eman dio. Gure helburua da jendeak jakin dezan bere telebistan segurunik Kanal dude ikusi alduela. Egune hiru boxetan gaude, SFG boxean ere sartzeokoa gara aurten eta horrek erakusten du ibilbide bat non eta gure helburua edo gure helmuga den jendearen etxeko telebistan egotea eta denon eskura. Kanal dude telebista parte hartzaile bada, telebista herrikoi baita eta horren inguruan uste dugu jendeak benetako baloreak ikusi ahalko dituela gure telebistan. Datozen urtei begira komunikazio iraunkor bat ukanen du kanpaina berri honek. Bagira, Ipar Euskal Herriko mugimendua bertzaleari buruz hausnartzeko asmoz, galdiketa handi bat zabaldu dute datozen urteetako bide horria finkatzeko xedez. Guk nahi dugu inkestau izan dadin zinez mugimendua bertzalearen ainiztasunaren adierazgahi. Horrek egan nahi du adin desberdinetako jendeak erantzutea nahi dugula, gizon emazte, militanteak direnak, behar urhunagotik segitzen dutenak ere bai, betitik abertzaleak direnak, edo berrikiago, euskara gintzan ari direnak, edo berdin presoen alde, edo berdin ari direnak gai sozialetan, mugimendu politiko batean, zinez denak. Berrogi bat galderako galdetegia osatu dute azken 10 urteetako abertzaletasunaren bilakaeraz eta lehentasunak zeintzuk izan behar diren besteak beste. Mugimendu abertzalea duela 60 urte loratu zen Iparraldean Itsasuko agiria plazaratu urte hartako aberriegunaren kari eta justu duela gutxi itsasu bertan ospatutako aberriegunaren 60. Urte urrenetik landa bigarren fasean murgilduko dira diagnostikoa egiteko. Ariketa hau edo prozesua bultzatzeko beharra sentitu genuen alde desberdinetatik, norbanakoen aldetik eta ere hainbat egitura edo bojoken aldetik gauzak ainitz aldatu direlako
azken ama bost urtetan Euskal Herrian, baina nire oroak, eta horrek sartzen gintuelako bete behar baten aintzinean, hemen proiektu politiko bat aintzina eraman nahi dugun guziak, eta bete behar hori da eguneratzea. Inkesta honen emaitzak ezinez balio handiko abia puntu bat izanen direla uste dute. Arratsaldean ikusentzuleok, esan bezala ostirala da, eta asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Eta lehenengo plana Nereak aurkeztuko digu. Bai, Maulerate joango gara, Ainerak festivalaren hirugarren edizioa egingo baitute, migrazioari buruzko festivala da. Esan bezala, hirugarren edizioa atzo hasi zen eta gaur goizean ere egon dira hainbat animazio, tartean txotxongilo antzerkiak, eta gero arratsaldeko 7etan izaren da festivalaren zabaltzearen gaualdia antzerki arekin eta ostean 9:30etan Ilumaren kontzertua, bihar nesken egunean Afrikar dantza ikastaldia, 11:00etan dantza bideak elkartearen dantza ikuskizuna Herriko Etxaizinean, Afrika Ikel taldearen kontzertua 12:30etatik goiti eta Bazkari Senegaldarra ostean arratsalde osoan zehar ere hainbat ikuskizun eta gauean antzerkia eta Afro Sozial Kluben kontzertua eta igantean Burgaintzigi taldea egonen da besteak beste. Mauleko Herriko Etxeak kulturen arteko elkar gurutzatze baten sortzeko helburuarekin egindako festivala da hau. Lehengo astean ere gogoratu behar dugu Mauleko Herriko Etxeak Palestinako balata errefuxiatu kanpalekuko ordezkaritza bati ongi etorria egin ziola, senidetu egin baitira eta festivale honen hirugarren edizio honetan ere aurten bereziki Sahara zegoaldeko gazteetan jarriko da fokua, gerla eta gatazketatik ihesi doazen horiek etorkizune baten xerka. Beraz, esan bezala animazioz beteriko asteburua izanen da Ainerake festivalaren kari Maulen. Eta Xiberoko festival honetatik beste plan batera joango gara, Aitorren eskutik. Bai, kasu honetan bertsuetara, bertso txapelketa batera, silaba txikia deitzen dena izan ere bi arrasiko da, azkainen, biltokiaretoan, goizeko 10:00etan eta ibate honetan bertan, maiatzaren 28an bukatuko da Itxasun finalarekin. Aukera paregabea bertsolari gazteak deskubritzeko, baita ere bertsolari gazteek jendaurrean kantatzeko ohitura hartu dezaten, oholtzara irten eta jendaurrean jarri daitezen, baita guk ere etorkizuneko bertsolari handiak ezagutu ditzagun eta beraz erronka bikoitza, ez? Beraiek jendaurrean irtetze eta bestetik guk jendarte hori sortzea, ez? Azkenean jenderik ezbait daio baten ez delako jenderik egongo. Eta horregatik dei egin jendea parte hartu dezan. Bertsolari gazte hauek ezagutzera, baina asko daia da ezagunak ere badirenak plazetan bai ibili bai badabiltza. Besteak beste, aipatu behar dugu jada eskolarteko txapeldun izan zena ere 2020an, hor dugu Saratarra, Aira Aizpurua Ibargarai, baina ez bakarri beste bestelak Xanti Lakruare hor dagoelako, Lanes Aizpak, baita Joane Larrea, Aize Lekuona, Oian Perez, bueno, zerranda zabala dugu, eta esan bezala bihar hasiko da txapelketa, silaba txikia, bertsoa maite dutenentzat, eta bueno, esan bezala bertsolari gazte berriak, eta munduaren ikuspegi beste ikuspegi gazteago batetak bertsoa eta bertsolaritza deskubritzeko aukera ere bai. Bueno, eta bertsolaritzari lotutako hitzordu honetatik, jongora Hortzaizera entzuzen, asteburu honetan Hortzaizek errezibituko duelako Eskuranen Herriskaren Besta. Eta Eskuranen Herriskaren Besta honetan, Einaut Elorrietak kontzertu bat eskainiko duen zuzen astelenean. Gernikako kantariak 5 disko atera ditu, jada, 2013an bakarlari gisa bere ibilbidea hasi zuenetik. Azkenana, jaz atera zuen Fantasia izeneko. Hain zuzen, disko honek maitasuna du ardatz. Diskoren kantuak eskiniko ditu ziurrenik maiatzaren 6tik esan bezala maiatzaren 8ra iragarren den Azokaren Karietara eskinitako kontzertuan. Beraz, Einaut Elorrietaren kantuekin agurtuko dugu guk gaurko saioa eta gu igandean itzuriko gara Astekariarekin. Bitartean, izan ongi!